Eskerrik asko! Kaixo! Berriz ere hemen gaude zuekin! Aio lentzero baina behitu ze jatorrak zen majoak sarien danak guri itzaroten posposik. Eske munduan ez dau zue baino gauza hundiagorik. Txalo batzuetzako! Bai, Mari Domingi, aurrekoan Santa Clausek deitu zidan, bai, telefonoz eta inbidia jota esan zidan. Berak ez daukala, horren jarraitzaile zutxurik, Olentzero, mesedez, Santa Clausi deitu barik be hori bagenekien, Santa Claus hori. Bai, egia da, azelako gogoak zuen gana etorteko, Urte osoa gaude egun hau itxaroten, Bai, gugatik balitz beti gabonetan bizitko ginateke zuek ere bai ezta? Bai! Bueno, Mari Domingi, beti gabonetan bageunde, opariak banatzen, etxe, etengabe, errementatuta, amaituko genuke. Bai, Olentzero, egia da, arrazoia duzu, baina behitu gabonetan gaude, eta gabonak disfrutatuko ditugu, ez da baiet? Apa zuen!